Txapas, zuk urte pile bat duztunez, oroitzapen asko izango dituzu ba? Egia da, bizarra zuritu zaizu, eta buruko hilak erori ostoak bezala. Gainera, bilobatxoa ere izan duzuenez, aitona zara orain. Baina beti lerden eta gauzte zaudezu, koloretako kapela buruan bizikleta gainean. Bizitzan, betetzen noan urteak kontatu beharrean, bizitzen ditudan abenturak zenbatzen ditut nik. Zein izan da zure abenturarik handiena? Asko bizi izan ditut, baina jubilatzear naizen honetan, maixu lanetan hasi nintzenekoak datozkit burura. Garai hartan ez zegoen euskaraz ikasterik, eta ilusio handiz, ikastola eraiki genuen guraso irakasle eta herritarren artean, auzolanean. Ilusio hura zuen begi eta irrietan ikusten dut gaur ere, eta horrek ematen dit poza. Txapas, marrubizko piruleta, baino goxoago zara.